Forma. Es que ni ez dit. Iñarrita jauregiaren inguruko liburua, idatzi dana, lan benetan bikaina, eta daukagu gonbidatu berezi bat gurekin, Cristobalen alaba, Antonia, propio etorri dana jauregitik gaur hona, hau ere bere etxea bada, eta bueno, gero izango dugu aukera berekin egoteko eta bar. Y aquí tendríamos a doña Antonia, hija de Cristóbal de Ipeñarrieta, y en el otro cuadro tendríamos a su segundo marido. En este cuadro, como podemos ver, no es un mero detalle el que esté agarrando una silla doña Antonia. Es decir, el hecho de que en el cuadro, que en la pintura, aparezca doña Antonia agarrando una silla, significa que ella tenía todo el derecho a sentarse ante los reyes de España. No cualquiera podía tener acceso a sentarse delante de los reyes. Ella sí, era una de las damas de compañía de la reina de España, por lo tanto, tenía derecho a sentarse ante los reyes. Por lo tanto, no es un mero detalle, sino que realmente está cargado de simbolismo, es lo que quiere decir, que ella tiene el derecho a poder sentarse ante los reyes. Cuando se empezó a realizar el cuadro, ella todavía estaba casada con el primer marido, pero durante la realización de la pintura falleció. Entonces, lo curioso es que el cuerpo del señor que está pintado correspondería al primer marido, pero al fallecer en el transcurso de la pintura, y al volverse a casarse en segundas nupcias, pues ya se decidió ponerle la cara del segundo marido. Entonces el cuerpo pertenecería al primer marido y la cara ya al segundo. Ese es el detalle así un poco curioso que pueda tener el cuadro. Y bueno, pues simplemente decir que tanto doña Antonia como el marido son los propietarios de lo que a día de hoy es Ayuntamiento de Urretxu. Este sería el primer palacio, Palacio Corral y Peñarrieta, don Diego de Corral y Arellano y doña Antonia de Peñarrieta. Y bueno, pues decir que realmente, pues este edificio también es un gran edificio, como podemos ver en la fachada también los dos escudos que tiene, el mármol de Carrara Por lo tanto, se demuestra que la familia Ipeñarrieta ha sido una familia de las más importantes que hemos podido tener, no solo en Urretxu, sino en la propia provincia de Guipúzcoa, una de las familias más ilustres de la provincia, sobre todo del siglo XVII, que es cuando, digamos, el momento de mayor auge que pudieron tener. Garai hartara egin dugu bidaia txiki bat, garaiko musika entzunaz, hemen ere, bueno, ba, gela hontan, arnasten da, ez, orduko kutsu hori, ikusi ditugu pixkat barruko kuadroak, eta ia gaurko protagonistari liburuari paso emateko unea da. Hemen mahaian, zeintzuk gauden aurkeztuko dut, labur-labur, eta pasako diot hitza Jon Luki alkateari. Jon Luki alkateaz gain, Hor dauzkagun lau gazte horiek, gure Iragana taldeko kideak dira, pixkat, hainbat jarduera egin dituzte herrian eta abar, historia, ezagutzeko, beraien gogo hortan edo, historialariak dira laurak, ikasketak egiterako orduan elkar ezagutu eta, hor ari dira proiektu ezberdinak egiten. Jon Ander Arcelus urretxuarra, alkatean ondoan dagoena. Zumarrakoa. Zumarrakoa zea zu? Bueno, ondo hasi naiz ba. Bale, bale. Ni urretxuarra zinalakon edo, bueno, bai, Borja Prieto bai, David Cano oñatiarra eta Nerea Iraola, ordiziarra. Bueno, ia ez dut gehiago gai sartzen. Hemen ere aldamenean daukate Mikel Babiano, bera arduratu da liburua itzultzeaz. Liburua berez, jatorrian gazteleraz eginda dago eta Mikelek egin du itzulpena euskerara. Gero, berak kontatuko digu horren inguruko xehetasun gehiago. Eta Inixio eta Dora Ipiñarretako, gaur egungo, jabeak edo bertan bizi dianak eta, ze gutxiago beraiek ere aurkezpen hontan, presente egotea. Orduan, Jon, zurea da hitza. Egun on guztioi. Gorkak aipatu duen bezala, nik uste dut, ja hasieratik nahi izan dugula pixkat, orain dela mende batzutako giroan sartzen, ezta? Gaurko honetan protagonista nik uste dut liburua dala, neurri handi batetan oraintxe bertan aurkeztuko dugun liburu hau, besteak beste bere titulua Ipiñarrietarrak, Austriarren zerbitzupeko leinua. Baina, zergatik egin dugu, sustatu dugu edo saiatu, gea pixkat, gai hau garatzen, besteak beste, oraingo urte honetan, 400 urte dielako, betetzen dielako edo ospatu nahi ditugulako, bai leinua Ipiñarrietarrena eta baita, jauregia, gure pixkat, monumentu eder horietako dana, balioan jarri nahi dugulako, ezta? Ez da maiz gertatzen, 400 urte ez dira hala nola betetzen, baina, hori nahi izan gendun, eta horretarako, udal kulturako zerbitzuetaz aparte, azkenen, jarri ginen harremanetan hemen ikusten dituzuen, jende guztia, ezta? Eurek esplikatuko dute bati bat liburuaren edukina, hori neri ez dagokit. Baina nik bai nahi dut, eskertu, zuei, hasiera baten zuei guztioi, azkenen, gela bete dezutelako etortzeagatik. Bigarren puntu batetan, bai Dora Etxaniz eta bai Inazio Ixagirre, Ipiñarrieta jauregiaren jabeak direlako, baina baita ere zentzu hortan Urretxuren ikuspegitik urretxukoa dan ondare bat mantentzen, ari dutelako, ezta? Eta nik uste dut, zentzu hortan, eskertzekoa da oso. Horregatik etorri dira, nik uste dut neurri handi batetan, eta balio asko dugu guretzako. Gero Gorka aipatu duen lau gazte hauei, bale? Bai, Jon Ander, Nerea, Borja eta David, azken batean, liburua egin dute, baino liburua egiteaz aparte urte batzuk daramate hemen bertako ondarea garatzen saiatzen, ezta? Noizbait ikusi ditugu kaletan zehar, eliza dala, udaletxea dala, jendeari aurkezten eta esplikazio oso txukunak ematen, eta hori ere eskertzekoa da, liburuaz aparte, liburua enkargu bat izan da, eta ondo baino hobeto egin dute. Eta gero itzulpen lanak ere, egin dituen Mikel Babianori, eskerrak eman, azkenen, suposatzen den material gehiena erdera hutsean zegoela, eta erdera gaina ez erresa, eta bera ere bi hizkuntzetan, irakurri nahi dugunentzako, lantxo hori egin du. Horretaz aparte, Euskaltelek neurri batetan, diru laguntzarekin, parte hartu du, eta gaurko hontan ere eskerrak bai nahi dizkiet eman, Lurra dantza taldeari eta musika eskolako, irakaslei, beran egin dugun pixkat ekitaldiagatik. Nik, honekin ja zuzenean pasatuko nuke hitza liburuaren egilei, eurek esplikatuko dute euren bere mamia, eta motz-motzean erderaz esango dut. Quería dar las gracias hoy en la presentación del libro Los Ipiñarrieta, un linaje al servicio de los Austrias. En primer lugar, a todos los que habéis venido a la presentación, después, muy claramente también a Ignacio Izaguirre y a Dora Echaniz, que son los propietarios del Palacio de Ipiñarreta, que dentro de sus muchos, muchos trabajos, que trabajan mucho y han trabajado mucho, desde luego les tenemos que agradecer a todos los urretxarras, que sigan manteniendo este patrimonio tan significativo para nosotros, y un agradecimiento especial para los autores y para el traductor de la obra al euskera, porque cuando le echéis un vistazo al libro ya veréis que Se lee en un castellano antiguo. Nos ha situado un poquito el libro en el siglo XVII, una época en la que este linaje pues tuvo su fuerza y de hecho se empezó a mezclar con otras familias, y esto ya lo explicarán ahora, y es un patrimonio que ha quedado para todos los urretxuarras, vale? Orduan, bueno, guztioi eskerrak, eta hortik aurrera, zuentzako hitza, vale? Eskerrik asko, Jon, eta ante todo, agradecer, pues igual que ha hecho el alcalde, pero en nombre de los autores, a Iñixio y a Dora por abrir las puertas de su casa, de su palacio, a Mikel también por traducir y a todos los que habéis venido a esta presentación. Bueno, yo simplemente cuatro pinceladas de cómo surgió el proyecto. Como ha explicado el señor alcalde, estamos en el cuarto centenario de la finalización del palacio y yo tenía en casa una copia que pedí en Oñate, una copia de esa escritura. Y entonces le comenté tanto a Borja como al resto de compañeros que sería una buena ocasión aprovechar el 17 para conmemorar ese cuarto centenario. Nosotros elevamos al Departamento de Cultura, a través de la Casa de Cultura, la idea. Tuvimos una reunión tanto con el alcalde como con Miren Castillo y entonces aceptaron de buen grado el proyecto y todo esto fue el año pasado y en cosa de un año pues tenemos aquí el resultado de ese libro. El libro está dividido en tres partes bien diferenciadas. La primera conmemora, diríamos, o explica el origen y el desarrollo de la familia en el siglo XVII. La segunda trata de la construcción del palacio como tal, es decir, del palacio que está en las faldas del Irimo. Y el tercero es esa escritura donde fundan un mayorazgo sobre todos sus bienes, que es el del año 1617 y es lo que conmemoramos. Bien. Hiru partetan dago liburua banatuta. Lehenengoa familiaren etorria edo jatorria eta gero Madrilen izan zuten eboluzioa. Bigarrena jauregiaren eraikitzea, bai dokumentuen bidez, baita Nereak eta Davidek egin duten azterketa arkitektoniko historiko baten ikuspuntutik, eta hirugarren zatia izango litzateke maiorazgoaren eraketa. Eraketa hori noski gazteleraz dago idatzita eta hori ez da euskaratu, hau da, dokumentuaren transkripzioa bakarrik egin da. Eta, Mikeli bereziki, ez eskerrak bakarrik, nahizik eta egin duen lan guztia, guk gazteleraz egin gendun edo gaztelera hutsean egindako lan hori ondo eta gaur egungo euskerara pasatzeagatik. Izan ere, guk izango gendun maila noski ez litzateke oraintxe berdina izango. Orduan, nere izenean eta gure izenean hori irakurtzera animatu eta galderarik edo gero bukaeran izango bazenute, galdetu modu onean eta lasaian. Maiorazgoa da lege sistema bat non 16. mendean sortzen den eta zuk esan duzun bezala, ja gaurdaino iritsi dena. Agian, nik baita pertsonalki badaukat adibide bat, nere bai aita bai ama, bere gurasoak maiorazgoaren buru izan zian. Eta, niri egia esan da betidanik interesatu izan zait maiorazgoaren mundua, eta, niretzako ohore bat izan da Ipeñarrietarren maiorazgoa lantzea. Batez ere dokumentu oso aberatsa delako, maiorazgo ugari daude, baina kasu honetan maiorazgoa hau berezia da. Bertan azaltzen bai ditu, Ipeñarrietarrek edo kasu honetan Cristobal de Ipeñarrietak zeuzkan ondasun guztiak eta ondasun guzti hauen batzea. Como iba diciendo, el mayorazgo de los Ipeñarrieta es un documento importante, ya que, además de ser un mayorazgo, digamos, que se ven a lo largo de la historia, porque aquí, tanto en el País Vasco como en Castilla, el sistema de mayorazgo se ha llevado desde el siglo XVI hasta hoy, casi hasta hoy en día, sobre todo en lo que es en Guipúzcoa. Como podéis ver en el libro, se aprecia bien y sobre todo es importante, y bueno, nosotros lo que hemos intentado ha sido también que vosotros vierais cómo se escribe un documento y cómo se puede leer un documento original, en este caso de 1616. Se ve, pues, el lenguaje que utilizaban y sobre todo, pues, cómo escribían y la importancia que le daban a los bienes. En un mayorazgo, lo que se hace es la unión de los bienes de la familia. Esos bienes siempre quedan en el hijo varón mayor y, por lo tanto, el mayorazgo no se separa. Esos bienes no se separan, sino lo único que se hace es, digamos, ampliarlo. Y como bien ha dicho Jon Ander, pues, la verdad que os invito a que leáis el mayorazgo de los Ipiñarrieta, porque bueno, nosotros hemos hecho el trabajo de traducirlo entero. También es verdad que quiero reseñar que está adaptado pa que hoy en día se pueda leer, porque bueno, como veréis, es un documento muy extenso y sobre todo complicado de entender, pero bastante curioso visto desde el contexto de hoy en día. Entonces, por lo tanto, la mayor dificultad habrá sido en tu caso entender ese documento y adaptarlo a Exactamente. al lenguaje de hoy en día. Exactamente. Hori orduan liburuan gordeta dago, orduan hori izango da klabetako bat, liburua esku artean hartzen dugunean, jarraitzeko. Pixka bat, Davidekin segiz, David, te has centrado principalmente en lo que es el palacio, su construcción, digamos, sus parámetros arquitectónicos, sus características. ¿Qué sería lo más destacable en este palacio que a simple vista sigue siendo tan imponente como entonces, hoy en día? Bueno, hasta que hicimos, digamos, el libro, lo poquito que se conocía del palacio, los pocos datos que teníamos al respecto es que se sabía que se había hecho en 1605 y a partir de ahí poquito. Entonces, a la hora de hacer el libro, empezamos a manejar documentación y nos dimos cuenta que había una serie de referencias donde se empiezan, sobre todo las que se recogen en el libro, que tienen que ver con los materiales de la obra, que se centran sobre todo en 5 años, porque lo curioso de este edificio, a diferencia de otros que hemos podido analizar en el territorio de Guipúzcoa, es que se construye en muy pocos años. A pesar de ser un edificio muy, muy grande, se edifica en apenas 5 años. Y, por ejemplo, he traído aquí una serie de datos muy curiosos, que nos ha llamado bastante la atención y que se recogen en el libro. Es que en estos 5 años, por ejemplo, hemos recogido una serie de casi 400 carros de piedra que se llevan desde las canteras de Otaño y Oa, en Legazpi de Zerain, hasta arriba, hasta el palacio de Ipeñarrieta, con cada carro que pesa cerca de 750 kilos y que, sumado todas esas cuentas, pues movieron, al menos en las referencias que hemos podido lograr, cerca de 400 toneladas en piedra, solamente de arenisca. Luego tenemos también piedra caliza que utilizaron cerca de 3 toneladas para hacer la cal. Y luego una serie de curiosidades, por ejemplo, que también se recogen, por ejemplo, si lo veis en la página 50 del libro, donde aparece una foto que nos llamó muchísimo la atención cuando estuvimos allí, cuando Dora y Iñixio nos abrieron las puertas de su casa, que aparece un pilar que tendrá 4 o 5 metros de altura, y lo más curioso de ese pilar es que está hecho de una sola pieza. No sé cuánto debe pesar, me imagino que cerca de una tonelada y media, lo debemos de pensar en aquella época, a principios del siglo XVII, cómo tuvieron que llevarlo desde la cantera hasta el lugar. Debería ser bastante impresionante. Y yo, a resumidas cuentas, lo que diría es que lo que nos ha impresionado de este palacio es la rapidez con la que lo levantan. Y luego, un poquito para finalizar esta primera ronda, estaría un poquito la rama de la familia, en la que se han encargado Jon Ander y Borja. Sí. Bueno, primero que nada, deciros que la familia Ipeñarrieta no es una familia, digamos, son hidalgos, eso sí, ¿verdad? Como eran en el País Vasco, pero no eran nobles, como podíamos encontrarnos a familias como los Idiáquez o los Balda de Azcoitia, que ya eran nobles. Estos no eran nobles, es decir, eran hidalgos, pero gracias a todo el trabajo que realizaron, fueron poco a poco ascendiendo y llegaron, pues eso, al culmen de lo que podían llegar una familia de Guipúzcoa, pues con el propio Cristóbal, ¿no? Francamente, lo que sí llama la atención es que, bueno, un par de tíos de Cristóbal, uno llegaría a ser abad de Santillana y otro mayordomo de artillería en Burgos. Pero lo que sí llama la atención es que Cristóbal, en poco más de 2 lustros, ¿cómo pudo llegar de ser urretxuarra y de estar aquí a llegar a ser contador mayor de Hacienda? Es decir, eso es un cargo impresionante para la época y para una persona aquí de provincia, ¿no? En poco menos de 2 lustros llegó a semejante cargo. La verdad es que el ascenso fue meteórico en muy pocos años y es que, digamos, de los puestos más sencillitos como secretario y demás, a llegar a ser, pues eso, francamente, contador mayor de la Real Hacienda de Su Majestad el Rey, pues eso francamente que llama poderosamente la atención. En poco menos de 2 lustros hacer semejante ascenso tan meteórico, en realidad no hemos encontrado en los documentos, es decir, ese proceso de, digamos, de ir increciendo, no lo hemos encontrado, porque nos topamos de ser, es decir, secretario, y de repente nos encontramos con que es consejero, y en poco menos eso, sin cumplir 10 años, ya ha llegado al culmen de su carrera. Es un ascenso muy, muy rápido. Entonces, lo que nos llama, lo que creemos que realmente ha podido suceder ahí es que quizá el rey seguramente vería en él a un hombre de confianza, a un hombre de palabra y a un hombre trabajador. Porque, es decir, este señor Cristóbal, y como otros muchos linajes de Guipúzcoa, nunca se olvidaron de su pueblo. Es decir, a pesar de acudir a la corte y de estar en Madrid, en estos años bastante convulsos hubo un pequeño cambio. La corte también se trasladó a Valladolid por unos pocos años, luego regresando nuevamente a Madrid. Sí llama la atención, efectivamente, eso, en ese ascenso tan meteórico que tuvo, ¿no?, dentro de ese ambiente áulico, de ese ambiente de palacio, es que, francamente, el rey vería en él a un gran trabajador y a una persona de confianza y, pues, de primera categoría. Supongo que algo así tuvo que ver el rey y otros nobles de la corte para darle un puesto así en poco menos de 2 lustros. Es de destacar realmente la labor que hizo, porque no solo, es decir, estuvo en la hacienda, sino que hizo varios viajes de regreso a Urretxu y como prueba tenemos la construcción de este palacio. No es mera casualidad el que esté construido allí, porque claro, a día de hoy todos podemos ver que el pueblo, digamos, el núcleo urbano está aquí, más o menos, rodeando el ayuntamiento, pero si nos damos cuenta dónde está ubicado, es decir, nosotros bajamos a Olaberria, bajamos a Ormaiztegi y se sigue viendo el palacio, es decir, es por mera ostentación. Eran personas que tenían, que gracias a su trabajo llegaron a atesorar, a acumular tal cantidad de riqueza, de patrimonio, que efectivamente no solo contentos con este palacio en el que estamos ahora actualmente, se mandó a construir también el de arriba. Está en pleno camino real, es decir, el camino en el que se utilizaba, digamos, las autovías o las autopistas de día de hoy, en ese momento eran esos caminos, el camino real. Por ahí transitaron todo tipo de personajes, desde los, digamos, desde los más, de la más baja estrato social hasta los propios reyes, ¿no? Ese palacio se mandó construir también para que todas las personas de categoría, de primera plana, de la aristocracia que podíamos tener en ese momento, se alojaran ahí. Es decir, Cristóbal mandó a construir ese palacio para demostrar el poderío que ellos llegaron a tener gracias al trabajo. No como otros pueden pensar, no simplemente son nobles, no, estos fueron poco a poco ascendiendo y sobre todo gracias al trabajo que se dedicaron a realizar. Otras familias importantes podían ser nobles desde siglos atrás por otro tipo de servicios que pudieran haber dado, pero sobre todo destacar que fue por el trabajo y que nunca se olvidaron del pueblo porque regresaban constantemente. En esos viajes era tal la importancia que tenía Cristóbal de Ipeñarrieta que cuando regresaba a la provincia de Guipúzcoa siempre tenía dos personas que le acompañaban a todos los viajes que realizaba por la provincia, es decir, cuando venía a la Villarreal del momento, o a San Sebastián, o a Tolosa, o a Legazpia, siempre le acompañaban dos personas, digamos, que, realizando, digamos, las labores de acompañamiento, de escolta, de, bueno, que francamente eso no lo conseguía cualquiera. Y también decir que Cristóbal le realizó grandes aportaciones a la provincia, es decir, Les guían allá, en la provincia son considerados como patriotas, porque los guipuzcoanos se dan cuenta que gracias a que están trabajando en Madrid, pueden contar con ellos para, es decir, para cualquier tipo de petición, pueden contar con ellos porque ellos van a sacar la cara por Guipúzcoa. En un pequeño momento que hubo de, es decir, de cambio de aduanas y demás, que ya aparece reflejado en el libro también, iba a haber un cobro de impuestos mayor. Entonces inmediatamente los guipuzcoanos acudieron a varios hombres importantes de Guipúzcoa, que serían a un Idiáquez y a este Cristóbal de Ipeñarrieta. Ellos eran los hombres de referencia, los hombres que iban a, digamos, apoyarse la provincia en ellos para evitar que, pues, pudieran haber algún tipo de abuso o cuando estuviesen disconformes con las medidas que se tomaban. Otro pequeño ejemplo del poderío que tenía Cristóbal fue en la independencia de Legazpia. Todos sabemos que Legazpia pertenecía a Segura, no era una villa independiente. Gracias a la aportación de Cristóbal, Legazpia se pudo independizar de Segura por el gran aporte que hizo ante el rey. Cristóbal, digamos que también podría tener ciertos intereses en que Legazpia fuese independiente, ya que él también tenía negocios allá. Por lo tanto, pues, meramente también le convenía que Legazpia se independizara de Segura. Ya es el siglo en el que poco a poco se van, digamos, arraigando ya las grandes villas de la provincia, van saliendo a flote y bueno, pues, podemos ver que, francamente, las aportaciones que hizo Cristóbal a la provincia, pues, fueron muy, muy importantes. Nada, es decir, eso, resaltar ese poderío que tenía la propia familia. Borja también ha comentado al primer Ipeñarrieta importante es Gregorio, que lo mandan a Burgos como mayordomo de artillería y además es en un periodo, hacia 1580, en un periodo de guerra, después va a llegar la Armada Invencible hacia Inglaterra, entonces es un momento en el que Castilla está comprando pólvora, está realizando barcos y armas para poder luchar contra los enemigos, tanto en Inglaterra como en los Países Bajos. Entonces, no es casualidad que le den un cargo tan importante. Yo me imagino que gracias a Gregorio, Cristóbal entra en la corte, porque más o menos coincide con las fechas en las que él, esa década que ha comentado Borja, en la que él va ganando prestigio, y entonces yo creo que gracias a su tío, él también tiene la puerta abierta. Y después el hermano de Cristóbal, que llegó a ser abad de Santillana del Mar, aunque todos los cargos los ejercía desde aquí. Él no pisó Cantabria, no hemos documentado ningún viaje de él a Cantabria, es decir, el cargo de abad de Santillana lo único que le reportaba era un beneficio económico y un prestigio a nivel local y guipuzcoano, pero él gobernaba esa abadía mediante tenentes. Era muy típico nombrar incluso a gente, alcaldes de los municipios o diferentes cargos que directamente no los podían ejercer ellos por estar fuera, es decir, simultaneaban ambos cargos, pero lo que solían hacer era gobernarlo mediante tenientes de bueno, pues lo que hoy sería un teniente de alcalde, o en este caso otro sacerdote que le sustituya. Y luego también yo creo que hay que resaltar el papel que tiene toda la familia en la corte, porque, bueno, como habéis podido ver después en los cuadros, doña Antonia, la hija de Cristóbal, se casa dos veces y los dos también son consejeros de distintos consejos de la monarquía, que son más o menos hoy los ministerios. Es decir, a raíz de que uno de la familia sube a un estatus tan importante, los hijos y las hijas intentan contraer matrimonio con gente también del mismo estatus. Es decir, normalmente la familia iba hasta arriba y luego ya más o menos intentaba, algo muy difícil, intentaba mantenerse en ese nivel, aunque luego, sobre todo ya hacia el siglo XVIII y XIX, entra en los ministerios, diríamos, gente más profesional, gente más letrada, y es lo que hace, pues, que estos linajes, sobre todo guipuzcoanos, vayan poco a poco decayendo y se vayan retirando, pues, a las villas natales, o después vayan perdiendo sus palacios, los vayan vendiendo y vayan pasando a manos como este, a manos municipales, o el de Ipeñarrieta a manos particulares. Pero sí que, aunque nosotros solo nos hayamos centrado en esa primera generación de Ipeñarrietas, que son los que suben, diríamos, es decir, los que tienen esa importancia, por supuesto que hay diferentes miembros de la familia. Por ejemplo, aquí hay un sobrino o sobrino nieto de Cristóbal, aunque primero era Idiáquez y luego Ipeñarrieta, que también llegó a ser capitán general Y entonces, es decir, pasan, digamos, a una rama más militar que administrativa. Entonces sí, hay varios miembros de ese linaje, pero lo importante es, como dice Borja, no perder nunca el contacto con su villa natal. Incluso los que iban a América intentaban, pues mediante cartas o mediante ayudas económicas, ayudar a su municipio, y claro, no debemos olvidar que son familias muy extensas, que Ipeñarrieta aparte tenía 6 o 7 hermanos distintos, también tenía primos, entonces era imposible, no son como las familias de ahora, eran familias muy grandes, entonces era imposible perder, o era muy difícil perder ese contacto, y más habiéndose casado él también con una de Urretxu, es decir, parece ser que siempre, aunque él esté en Madrid, pues siempre tiene ese, pues bueno, esa morriña, ¿no?, como dirían los gallegos cuando se van fuera. Yo creo que eso es lo importante. Itzulpen arazoen inguruan aritu aurretik, gustatuko litzaidake prozesuaren berri ematea, ezta, ez? Ta, bueno, zuei nolabait azaltzea, zer nola aritu naizen eta zer nola iritsi naizen liburu honetara. Ezer baino lehen, egun on denoi, eta eskerrak eman nahiko nizkie hasteko Urretxuko udalari eta Gure Iragana elkarteari niri liburu hau itzultzeko enkargua eman izanagatik. Eta ez hori bakarrik, eskerrak eman nahi nizkieke bereziki mahai honetan, mahaia eta mahai berean esertzeko aukera eman izanagatik. Atzo esate baterako Donostian izan ginen AICIEk, Euskal Herriko itzultzaile, zuzentzaile eta interpreteen elkarteak 30 urte bete dituela eta horretarako antolatu genuen ekitaldian, nola hizpide izan genuen gaietako bat izan zen, hain zuzen ere itzultzaileen ikusgarritasunari buruzkoa. Alegia, itzultzaileak, gaur egungo gizartean edo jendartean duen presentziari buruz aritu ginen. Horren harira, esan behar dut, gauzak asko aldatu direla azkeneko 30 urteetan. Pentsa, duela 30 urte, liburu hau behar bada gaztelania gutxian argitaratuko zela. Eta gaur egun halakoak ere zaintzen ditugula, ezta? Gaztelaniaz eta euskeraz ere egon badagoela. 30 urte hauetan egon diren aldaketak direla eta, dela euskararen legeari esker, dela Euskal Herriko Unibertsitatean egin diren ikasketen ondorioz, dela beste zenbait udalek eta administrazioek noski, euskarari eman dioten bultzada horren ondorioz, gaur egun posible da ez bakarrik euskeraz, liburua euskeraz egotea, baizik eta itzultzailea bera ere egileekin batera eta udal ordezkariekin, Inixioekin, Dorarekin, Gorkarekin, mahai berean esertzea. Beraz, hori azpimarratzeko kontua iruditzen zait eta eskerrik asko. Horregatik, eskerrik asko halaber Dorari, Inixori, beren jauregiko ateak ireki izanagatik. Egia esan beti da eskertzekoa zerbait itzultzen duzunean, itzuliko duzun hori bertatik bertara ezagutu ahal izatea, ikusi ahal izatea, ezta? Bestela, askotan hitzak oso abstraktuak iruditzen zaizkigu, baina kontuan hartu behar dugu hitz horiek azkenean errealitate bat izendatzeko erabiltzen ditugula. Eta errealitate hori bertatik bertara ezagutzea beti da zalantza gabe, baloratzeko modukoa. Eskerrik asko halaber liburu honen atzean egon diren guztiei, lagundu digutenei, alegia askotan ikusezinak iruditzen zaizkigun horiei, ezta? Dela maketatzaileari eta dela liburu honen prozesuan lagundu diguten guztiei, eta zalantza gabe eskerrik asko zuei. Liburu bat ez da, nire ustez ezer, irakurlerik gabe. Bai, beraz, liburu baten funtsa irakurtzea, irakurle izatea da, alegia, bai, norbaitek esku artean izatea eta ikastea, gozatzea. Eskerrak eman ditudan honetan, aipatu nahiko nuke akaso zergatik, bai, itzuli dudan liburu hau, nola iritsi naizen, lehen esaten nuen bezala, liburu hau itzultzera. Las razones para ello han podido ser variadas. Por un lado, destacaría, digamos, una razón de índole profesional o académico, si se quiere, ya que el hecho de haber trabajado y de trabajar tanto en el ámbito de la educación como en la traducción me ha permitido especializarme en aquello que más me ha gustado, que es el ensayo. Y entonces, últimamente me he dedicado a la traducción de libros relacionados con la historia, con el arte, con la filosofía, y es algo, como digo, que me gusta y en lo que me he intentado especializar. Por otro lado, reconozco que también ha habido una razón de carácter más bien personal, por llamarlo de algún modo, ya que siempre me llamó la atención el Palacio de Ipeñarrieta, el hecho de verlo ahí, esa mole, ¿no?, que se ve desde todo el pueblo y desde todas partes, pasas por al lado y el hecho de tener la opción de aprender más sobre el propio palacio, y no solo de aprender, sino de transmitir, ¿no?, lo aprendido por medio, en este caso, del idioma, del euskera, pues pienso que ha sido una de las razones que me ha también ayudado, me ha empujado a traducir este libro. Lo que al mismo tiempo va unido, pues, con una tercera razón, quizá de índole más intelectual, ya que pienso que muchas veces pensamos que la memoria histórica es algo que ya ha pasado, ¿no? Que pertenece al pasado, y no somos conscientes de que estamos rodeados de memoria y de que estamos creando memoria constantemente. Por lo tanto, me parece imprescindible el hecho de contribuir, ¿no?, a la memoria, como decía, en este caso, por medio del idioma, del euskera, para que aquella persona que quiera, en este caso, pueda leerlo en su idioma y pueda aprender, y pueda no solo aprender, sino valorar, ¿sí?, lo que tenemos, ya que, bueno, como decían, muchas veces no amamos, no queremos lo que no conocemos. Bueno, pues espero que en este caso el libro sirva para que conozcamos mejor el patrimonio que tenemos y la necesidad que tenemos de cuidarlo. Pasó ya, por lo tanto, a, como me decía Gorka, los problemas de traducción. Tira, esan behar dut liburu honen helburua nire ustez nahiko dibulgatiboa dela, eta beraz, ez zait iruditu oso espezializatua denik, ez dut uste irakurtzeko momentuan arazo edo, ez dakit, hola, komeria handiegirik izango duzuen. Iruditzen zaidala liburua nahiko erraz irakurtzen dena. Egia da batzuetan gaztelaniazko transkripzio horiek irakurtzeako, denbora behar dela eta gogoa, eta hor eskaini behar zaiola horri azkenen finean, hor aritzea eta denbora sartzea. Baina orokorrean esango nuke, nahiko izaera dibulgatiboa daukala, eta beraz horrek ez dit halako, bueno, konplikaziorik edo zailtasunik eragin. Hala ere, egia da esango nuke nolabait, ara itzulpen arazoak edo hiru multzotan sailkatuko nituzkela. Alde batetik, nolabait esateko teknikarekin lotutako daude, alegia, informatika kontuak, internetez dabilela, ordenagailua, bueno, tontakeri bat ematen du, baina horrek ere azkenean lana luzatzen du. Bestetik, akaso ortotipografiarekin lotutako zailtasunak ere aipatuko nituzke. Esan nahi baita puntuak, akotxak, non sartu maiuskulak, minuskulak noiz idazten diren. Badirudi, liburu askotan edo testu bat irakurtzen dugula, baina claro, askotan jakin egin behar dugu, ezta? Nola idatzi, zuzen idatziko badugu bederen, maiuskulei, minuskulei dagokienez, grafia eta horrelako zenbait, kontuei dagokienez. Bestetik, noski, bueno, gramatikarekin eta lexikoarekin lotutakoak ditugu, ezta? Esan dudan bezala, ez da liburu, ez zait iruditu liburu oso espezializatua denik, baina lexikoaren alorrean egon dira, hartu beharreko zenbait erabaki. Esate baterako, toponimoei edo izen, barkatu leku izenei dagokienez, Villarreal de Urretxua edo Urretxu, adibidez, hor zalantza izanen batzutan, askotan, esan nuke, Villarreal de Urretxu agertzen delako. Ta, azkenean zera egin dut, batzuetan, oro har irakurri ahal izaten Urretxu, Urretxu jarri dut, iruditzen zaidalako, gaur egungo irakurrarentzat gertukoagoa edo dela Urretxu, baina, nabarmendu nahi izan dut, egia da, 14. mendean Urretxu sortu zenetik duela nahiko gutxira arte Villarreal de Urretxua zuela izena. Beraz, erreferentzia historikoetan Villarreal de Urretxua mantendu dut. Cristobal de Ipiñarrieta Villarreal de Urretxuan jaio zela, esan, jarri dut, adibidez. Beste hainbeste gertatzen da beste herri izen batzuekin, demagun batzutan San Sebastian jartzen duela, edo Salinas de Leniz, ez, eta beste batzuetan, Villafranca de Ordizia. Villafranca de Ordiziaren kasuan, Villafranca de Ordizia utzi dut arrazoi beragatik. Historikoki Villafranca de Ordizia izan delako nolabait historian zehar luzatu den terminoa. Salinas de Leniz, San Sebastianen kasuan ikusi badut gaur egun euskerazko ordain bat egon badagoela horretarako, zuzenean Donostia edo Leintz-Gatzaga jarri ditut. Baina egia da, esaten nuen bezala erdibideko erabaki bat hartu dudala, ez, ez ditut beti itzuli, ez ditut beti nolabait euskeratu, baina ez ditut beti, bai, ez dut Salinas de Leniz edo San Sebastian utzi. Eta horren inguruan, erabakiak hartu behar izan ditut. Beste hainbeste gertatu zait pertsona izenekin edo antroponimoekin. Esate baterako Cristobal de Ipiñarrieta bera, ez nola idatzi Cristobal de Ipiñarrieta? Euskaratu eta, bueno, euskaratu eta Ipiñarrietar Cristobal jarri, ez, 30 eta berrogeiko hamarkadatan egiten zen bezala, ez zait iruditzen koherente izango litzatekeenik liburuaren izaerarekin. Eta beraz, Cristobal de Ipiñarrieta esate baterako bere horretan utzi dut. Bai, eta, claro, bestetik grafia, Z idatzi, Kz idatzi, orokorrean historiara jo dut eta Zez utzi dut. Bai, claro, horrek eragiten du koherente izan nahi badet, ba, Cristobal C-ez idatzi baldin badet, beste izen batzutan ere nolabait CH-ak eta horrelakoak ere mantendu izana. Horregatik, Villarrobranca de Ordizia adibidez C-ez jarri genuen, edo Villarreal de Urretxua bera ere CH-ez utzi dugu. Hala ere, esan behar dut, historikoki euskarazko testuak CH-ez eta beste halako hizkietan idatzi izan direla mendez mende. Bai, askotan iruditzen zaigu CH lotzen dugula gaztelaniarekin, baina ez da horrela. Egia esan, historikoki mendez mende euskal grafiaren parte izan direlako horrelako hizkiak ere. Hala ere, esan bezala, bai, batzuetan euskara, batzuetan izenak mantendu ditute nolabait irizpide historiko horren arabera, eta beste batzuetan, euskaratzearen alde egin dut. Beste adibide aipatzearren Felipe eta Filipe bigarrena, horrekin nahi izan nuen beste komeri bat. Azken finean, Euskaltzaindiaren arabera, biak dira onartuak, bai Felipe eta bai Filipe. Halako kasuetan nolabait korpusetara joatzen dut. Eta korpusetan, eta testuetan, historia testuetan ohikoena Felipe zen. Orduan, eta azken finean iruditzen zaidan baita ere gaur egun gehiago osatu da Felipe, Filipe baino, eta beraz Feliperen aldeko hautua egin nuen. Egia da, halaber, tildeak kendu nituela adibidez, euskarazkoan, eta beste erabaki txiki batzuk ere hartu behar izan ditu da. Dela, barkatu, pertsona izenei, dela leku izenei dagokienez ere. Esaten nuen bezala, eta termino eta izenen lexikoaren inguruan ari naizen honetan, ez zait iruditu espezializatua zenik, baina egon badira termino batzuk, bai, historiarekin eta garai hartako joerekin lotuta daudenak. Esate baterako Consejo de Hacienda, bai, edo Declaración de Fe, edo beste termino batzuk nolabait oso testu espezializatuetan edo topatuko genituzkenak. Horrelako kasuetan zer egiten dut? Bueno, hasteko, Euskaltermera edo horrelakoetara jotzen dut. Alegia, terminoak biltzen dituzten korpusetara, edo bankuetara, edo hiztegietara nahiago bada. Bertan agertzen ez bada, edo ikusi behar ze testuingurutan agertzen den. Ez da gauza bera declaración de fe administrazioan edo erlijio, bai, esparruan ikustea. Orduan, bertan agertzen ez bada, jotzen dut beste korpusetara. Eta adibidez, deklarazio de feren kasuan, esan, fede adierazpen edo fede deklarazio edo nola adierazi, ez, horrelakoak. Kasu horietan, saiatzen naiz, esan dudan bezala, beste korpus testu batzutara jotzen, ikusteko nola erabili izan diren, eta baita testu horien, bueno, hitz horiek erabiltzen dituztenengana ere. Bai, kasu honetan, erlijio gizonengana. Alegia, Biblia edo evangelioak edo horrelakoak erabiltzen dituztenengana, beraiek direlako inondik inora, bai, zalantza gabe, termino horiek hobekien erabiltzen ezagutzen dituztenak. Declaración de fe, honi buruz ari naizela. Baina, bueno, beste beste gertatu liteke beste termino batzuen kasuan ere. Bai, adibidez, ez dakit, lore baten atalei buruz itzultzen ari banaiz, ez dago ongo ez dago ongo gehiago dakienik biologo bat baino. Bai, beraz, komeni da horren inguruan ere, nolabait gai horretan espezialistak edo izango direnekin harremanetan jartzea. Beste zalantza batzuk ere izan ditut, adibidez, los barcos construidos en Bizkaia, adibidez, claro, Bizkaia horrek zer egiten oten duen erreferentzia. Historikoki Bizkaia izan delako termino bat, Euskadi edo Provincias Vascongadas, Euskal Herria, bueno, ez, horri erreferentzia egiten dionetako bat historikoki, berriro diotsut. Orduan ez nengoen oso seguru, eta orduan beraiekin jarri nintzen harremanetan, eta esan zidaten, kasu honetan Bizkaiak Bizkaia dela, eta kitxo. Baina kontuan hartu behar dugu zenbait hitz, bai, historian zehar, bilakaera bat daukatela. Eta beraz, beharrezkoa dela hitz horiei arrastoa jarraitzea, nolabait esateko ondoren, 21. mendean daukan esanahi horren arabera ondo emango itzuliko baditugu. Beste hainbeste tierras vascas horrekin, bueno, vascos beti da termino bat, ez dakigun askotan nola itzuli, eta normalean euskal izena erabiltzen dugu, eta nik kasu honetan ere hala egin dut. Claro, vascos ez dakigu askotan, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, alegia Euskal Autonomia Erkidegoari, edo Euskal Herri osoari, edo ez, zer egiten duen erreferentzia, eta kasu honetan, egileekin harremanetan jarri ondoren adostu genuen euskal jartzea. Bestetik, sintaxiari dagokionez adibidez, konturatuko zarete, are gehiago, biak aurrez aurre dituzuen honetan, askotan ez datozela bat puntuak edo komak, edo askotan nik neuk esaldiak moztu ditut, bai, edo Puntu bat txertatu dut gaztelaniaz ez zegoen lekuan, atxiki natzaio zalantza gabe gaztelaniazkoari, baina beti izan dut helburu edo xede irakurleak ondo ulertzea testua. Alegia testu, ba, ulerterreza eta bai izatea. Horregatik konturatuko zaretenez, batzutan lokailuak ere txertatu ditut, puntua jarri ditut. Ez nuke esango, lehen ere aipatu dudan bezala, gaztelaniaz, ba, ulertzeko zaila den testua denik, baina, esan bezala, euskeraz ere, nolabait, ba, azkar, bai, irakurtzeko, ba, tendentzia horri edo eutsi diot, eutsi nahi izan diot. Bestetik, morfologia mailan, adibidez, ba, bueno, hor badira zenbait kontu, adibidez, erlatibozko perpausak, edo gerundioak, edo euskeraz ere beste modu batera eman ditudanak. Ez naiz ni, bueno, ez naiz ni oso gerundio zalea euskeraz, askotan gerundioak, esango nuke ez ditugula zuzen jartzen, eta horregatik liburu guztian agertzen ikusiko duzuen gerundio bakarra, alegia haciendo eta horrelakoak, ba, uztartuz, hau da, hemen atzekoa. Baina gainerakoan, bueno, badakit txikikeria linguistikoak direla, baina, bueno, ez dakit. Baina, bai, garrantzia daukate. Baina bai, baina askotan esango nuke hitzez inguratuta bizi garela eta ez garela horren kontziente, ez? Ze hitz erabiltzen dugun, nola erabiltzen ditugun, eta hitz horiek azken finean, bueno, beren bidea egiten dute eta ondoren ondorioak eta eragina dute beste testuinguru batzuetan. Eta tira, liburu honen kasuan ere, ba, beste batzutan bezala, hasteko liburua, normalean liburu irakurri nuen, ikusi nuen, bueno, ea zalantzarik edo sortzen zitzaidan termino kontu, aipatu ditudan termino kontuekin, edo esaldiren batekin, sintaxia edo besteren batekin. Irakurri ondoren, bueno, gustatzen zait ez bakarrik irakurtzea, baita liburu hau historia kasu honetan Ipiñarrietari buruzkoa izango bada eta 17. mendekoa izango bada, baina gustatzen zait nolabait garai hori pixka bat hobeto ezagutzea, ez? Eta beraz, ba, saiatzen naiz, ba, pixka bat irakurtzen, dela testu hau Ipiñarrietari buruz, dela beste batzuk, ahal dela euskeraz noski ikusteko ze terminologia erabili izan duten. Adibidez, hedabideetara jotzen dut, ikuste dut egunkarietan ipiñarritar edo ipiñarritatar erabiltzen duten, eta horrelakoetara ere jotzen dut. Orduan, ba, esan bezala, testua oro har irakurri, zalantzak nolabait markatu, eta, bueno, testua itzuli, eta itzuli ahala zalantza existentzialistaren bat baldin badauka da beraiekin harremanetan jarri, baina batik bat zalantzen eta zalantzak argitzearen kontua amaierarako uste dut. Ez etengabe egoteko aizu, eta hau eta beste horregatik markatu eta amaierarako uste dut. Kasu honetan egia da oso lagungarria izan zaidala eta berriro eskerrak ematen dizkiet, ba, beraiek bertan egotea. Ohituta nagoelako beste batzutan autoreak edo hilda egotera, edo ezin duzu autorekin harremanetan jarri, Txinan bizi direlako, ez, egia da. Orduan egia da, eskertzekoa dela hartu eman hori eta aurrez aurre eta zuzen zuzeneko, ba, nolabait elkarrizketa hori, ez, eduki ahal izatea. Eta tira, bukatzeko, ba, esate baterako adibide batzuk, ez, jartzearren izenburua bera. Ipiñarritarrak Austriaren zerbitzupeko leinua. Hor, los Ipiñarreta, un linaje al servicio de los Austrias. Claro, hasteko, zalantza. Bueno, hitzez hitzeko egin behar badut, ba, izango litzateke Ipiñarritarrak Austriarren edo Austriatarren zerbitzura zegoen edo leinu bat izan liteke baita ere. Claro, oso luze jotzen du horrek. Gainera bat kalko bat izango litzateke. Orduan, azkenean leinua utzi nuen, eta orain zerbitzura dagoen, zerbitzura egon zen, zerbitzura zegoen erlatibozko perpausek azken luzatu egiten dute. Eta iruditzen zait euskarazko baliabide bat dela, peko hori, askotan erabiltzen ez duguna, baina beste toponimoetan eta beste askotan ere agertzen dena, eta iruditzen zaiden kasu honetan, ba, politxa izan litekeela, ez, horri eustea. Adibidez jartzearren, ba, Iruñako arrotxapea daukagu, ez? Arrotxa, la arroxa edo arrotxa zan Iruñako dorre bat, eta arrotxapea, beraz, deitu zieten dorre horren azpian bizi ziren biztanleei, euskaldunek jarri zuten izena zelako. Eta orduan, bueno, ba, horrek adierazten digu P hau oso emankorra izan dela euskal tradizioan, bai? Eta horregatik nik horri eutsi nahi izan nion, eta zerbitzupeko utzi nuen. Beste zalantza bat, ipiñarritarrak edo ipiñarritatarrak. Bueno, kasu honetan, ipiñarritatarrak kakofoniko xamarra izateaz gain, korpusetara jo nuen eta ikusi nuen Historia testu gehienetan ipiñarritarrak erabiltzen dela. Eta ez hori bakarrik, alegia, toponimoetara eta jentilizioetara jotzen badugu, alegia ez da, barkatu, alegiaren kasuan ez, Anoeta, ez da anoetatarra, anoetarra da. Hala jasotzen du Euskaltzaindiak bere izendegietan. Anoetarra edo ikaztegieta beste hainbeste gertatzen da, ikaztegietarra, bai, ez da ikaztegietatarra, bai. Orduan, euskal tradizioak hori nolabait horrela gorde du. Austriarren edo austriatarren. Zalantzarik ez naukan austriarrek minuskulaz behar duela. Aurten, gainera, aurten Euskaltzaindiak lege bat atera duelako, beti ibiltzen, Euskaltzaindia, araua, gora, normalizazioa, bueno, badakizue. Lege bat atera duelako, eta lege horren arabera, 2017ko martxoan edo argitaratu zuten lege horren arabera, nolabait sailkatu dute, nola idatzi behar diren Europako leinuen izenak. Eta hor zehaztu dute horrelakoak minuskulaz idatzi behar direla, eta ez maiuskulaz edo hizki larriz. Eta kontua da beraiek ez dutela austriar jasotzen, Habsburgotar baizik. Orduan, claro, ze jarriko nik, Habsburgotarren zerbitzu beroinoa, gaztelaniaz aurrean Austriaz dagoenean. Orduan, azkenean erabaki nuen gaztelaniaz, ez, gaztelaniatik gertukoena edo zena hartzea, eta austriarren eta austriatarren ere zalantza izan genuen, horri buruz aritu ginen, baina korpusetan eta testuetan orokorrean austriarren bai agertzen da. Egia da gaztelaniaz izango ez bagenu, austriarren baten batek pentsa lezakela izan litekeela de los austriacos, bai, baina gaztelaniazkoa ondoan daukagula iruditu zitzaigun, hau, beraiekin eradostunen ez zegoela, bai ulermenari zegokionez bederen arazorik, eta hala utzi genuen. Eta, tira, beste adibide pare bat ematearren, liburuan agertzen da, kasu bat, nola Domingok, oker ez banago, ekarri zituen erlikiak San Martin de Tourseko elizara. Eta las 11.000 vírgenes de Santa Úrsula dakate izena, erlikia horiek. 11.000 vírgenes, eta horrek beti eman dit baita ere halako atentzioa. Zergatik 11.000 vírgenes? Bueno, Santa Úrsula delako hau izan zen dirudienez noble, Bretainiako noble bat, 5. mendean bizi izan zena, eta ezkondu nahi izan zutena, kristaua ez zen beste gizon batekin. Santa Úrsula kristaua zela, Santa Ursulari, kristaua zelako ez zitzaion gustatu, ez, nolabait ideia hori, eta peregrinazio bat egin nahi izan zuen Erromara. Bide horretan, Kolonian zegoela, hunoek, Atilak eta badakizu hauek, bortxatu nahi izan zituzten, beraiek dirudienez, bueno, Santa Ursulak eta bere 11 lagunek nolabait, hor, bueno, ibili ziren, tirabirak izan zituzten, eta tirabiren ondorioz hunoek nolabait hil egin zituzten bai Santa Ursula bera eta bai bere 10 lagunak ere. Kontua da, 10. mendeko testu batek nolabaiteko kondaira edo delako hori jaso zuen, eta latinezko kasuan 11 zirenak, bai, alegia Santa Ursula eta bere 10 lagunak zirenak, transkripzio arazo txiki batengatik, 11 zirenak 11.000 bihurtu ziren. Eta orduan, handik aurrera, ez, itzuli izan diren testu guztietan ez dira 11, alegia Santa Ursula eta bere 10 lagun horiek, baizik eta 11.000. Zertarako kontatzen dut hau, nolabait, ez, kontuan har dezagun, ez nola halako akats batek, itzulpen kontu batek, hitz bat gaizki ulertu duzu, beste nolabait interpretatu duzu, bai nola halako kontuek errealitate berriak sortzen dituzten. Ez hori bakarrik, garai hartatik, hemen ditugu Santa Ursularen 11.000, birjinen erlikiak, eta Rubensek beste kuadro bat egin zuen baita ere, eta abar, eta abar, bai, nola horrelako txikiki dizkigunek errealitate berriak sortzen dituzten. Beste adibide bat izan litekena Brahmsek, musikari erromantikoak, 19. mendean requiem bat konposatu zuen, eta kontua da, bueno, requiem aleman edo requiem alemana izena dauka, bere ama hil zenean konposatu zuen, eta kontua da, kasu horretan ere, timbala jotzen, estrenoan timbala jotzen zuenak, pianissimo jartzen zuen lekuan, fortissimo ulertu zuela. Eta orduan sortu zuen beste melodia berri bat. Bai, nola esateko, nola, zer, nola eta gaizki ulertu batengatik. Horrekin zer esan nahi dut? Hitz, bueno, askotan lotu izan da itzultzailea ere, nolabait, musika edo interpretearen, ez, irudi horrekin itzultzaileak azkenean nolabait interpretatzen dituelako testuak, konpositore batek edo beste batek ere egiten duen bezala. Horrekin zer esan nahi dudan? Lehen ere, lehentxeago aipatu dudan bezala, hitzez ingurututa gaudela eta hitz horiek Aldatzeak, itzultzeak, bai hizkuntza batean irakurtzeak, beste hizkuntza batzuetan irakurtzeak esanahi ezberdina duela. Galdetu zuen buruari esate baterako otsaila eta febrero gauza bera ote diren, bai otsaila, otsoen hila, febrero, bai latinetik datorren hitza da. Orduan, ikusten duzuen bezala, bai, hitzez inguratuta gaude eta iruditzen zait garrantzitsua dela ahal den neurrian horri buruzko ere hausnarketatxo bat egitea. Eta besterik ez. Ba, bueno, eskerrik asko denoi. <laughs> Eta barkatu luzatu izanagatik. Bueno, ez esango dut, ba, nik esaten diana, ba, alen egiten daula, kasu itxen, da. Ez esango dut. Eskerrak, diruen den danai. Ondarea bati bat mantentzen dugu jendea lan egiten duelako, bale? Askotan hemengo hauek ikusten ditugu, hemen denetari dau. Eta kasuan, dena txarra esaten du? Ona eta txarra. Ah, ona eta txarra, bai, baina, bueno, ni ere ez naiz epaile. Zentzu hortan Urretxuko jendea da, ezta? Eta nik uste dut hemen ildo bat badagola urteetan zehar, ba, bueno, eramaten gaituena gaur egunetako egun hauetara. Hori mantentzea, ba, bueno, naixo eta dora egin dute, ez dut bezalako lana, egiten dutenek ere mantentzen dute, eta zuek ere bai, ezta? Eta bati bat ere zuek, azkenen, ba, bueno, liburua hemen dagolako, ona edo txarra izango da ere, ez dakit, baina nik uste dut behintzat, gure aurrekoekin lotura bat ematen digula, ezta? Eta balio hori ere badu. Orduan, ba, bueno, Inazioren izenen nik ere eskerrak, hitz gutxi baino lan asko, zu eta zure familia, eta, bueno, nik uste dut neurri batetan gure izaerarekin ere bat badatorrela, ezta? Ez dakigu Cristobal hau honek, asko hitz egiten zuen ala ez, baino irudin lan asko egiten zuen ere, igual zure antzera. Bai, lan asko inda dago. Aurra intzonak lan asko inda dauka. Bai, Ba. eta utzita. Dagoen kasu itxenen lan asko dauka. Bueno, ba animo. Eta segi horrela, bale? Eta zuei hori, ez luzatzearren, ba, eskerrik asko. Ez dakit galdera bat egongo balitz, ba, zuen esanetara. Eta bestela, ba, bueno, disfrutau liburu honetaz eta beste bat arte, bale? De manera especial queremos agradecer a nuestras familias durante este año por el apoyo que han sido. Queremos agradecer a todos los que están, a todos los que no están también. Eso, muchísimas gracias por el apoyo que nos habéis dado, sobre todo a los familiares y a los amigos que nos encontramos aquí. Y también queremos agradecer de manera especial, bueno, y en mi caso también de forma particular, a los tres párrocos que han venido también a esta presentación. Primeramente a Iñaki Akizu, al párroco de Urretxu, por habernos permitido trabajar en la parroquia y en la sacristía, porque hemos metido la verdad es que muchísimas horas en la sacristía con el ordenador, con los cuadernos, hemos estado muchísimo tiempo allí. Y también gracias al párroco de Zumárraga, a Pedro Lascurain y a Imanol Prieto, párroco de Lazkao, Ataun y Olaberria, por todo el apoyo que nos han brindado, por las facilidades que nos han dado en algún que otro viaje que hemos realizado a los archivos estatales y demás. Eskerrik asko. Ondo. Bai, nik, da, Borja dauka. Ta, zenbaki ditugu eta ya está. Ah, argazkia. Nosotros también tenemos que hacer fotocall.